Hemen, hemen. Atera zinatenean, Andaluza jantzita, Andaluza bezala jantzita, Xavier. Hoi zein da? Jo. Ah, klaro, klaro. Eh? Ki, ki. Bimilan. Bimila, oia. Irailaren amagosta. Zardun hitz hori, lehen erabiltzen zen, egia lehen erabiltzen zala. Eta lehen erabiltzen zen, subnormala. Gaur hitz hori jai, bitzen zaigu, Xabin ja hori ez. No, no. No, no. Aurren nahi ikusten dugun gauza da, kronika. Gero, nik uste dut, badagoela beste jende mordo bat, eta jende desente ernanin, igual hitz egiteko gai ez dena, ulermen maila txukuna dakana, eta atrebitzen dira, kronikakin. Nik uste dut egiten dan guztia, nik uste dut guztia, jasotzen dara kronika. Orduan jakin gainean gaude. Eta gero, claro, pues da eskeren asuntoa. Eskeren asuntoa, pues deno badakigu, Hernanin aterako dala, eta... A ber, izan, esan, izan... Ta? Kronika lari. Kronika lari.